Bale, kaixo, ikusiko dugu zelan instalatu programa, bale? LibreCAD programa. Gogoratu, doakoa dala, software askea dalako, eta berez modu kolaboratiboan zuzentzen dituzte akatsak, eta, bai, software askea da, azaldu nizuen klasean zer zen hori. Bale? Orduan, ia guazen bilatzera, orduan, modu desberdinak daude. Ordenagailua zuena bada eta sisteman instalatu baditzakezue gauzak, pues hobeto jarri hemen LibreCAD download eta listo, agertuko zaizue web ofiziala, eta zuek esango duzu hemen, deskargar, download, eta hemen zer daukazue Windows, Macintosh edo Linux, bale? Baina, gure kasuan, ez daukazue baimenik gauzak instalatzeko, ez? Orduan, kasu honetan da, online egingo, bueno, da, portable deitzen dire programak, eta ez dira berez instalatzen, bale? Da, karpeta bat, non irekitzen dena programa, eskriterioan dagoen karpeta bat, eta irekitzen da programa hortik, baina ez dago sisteman. Orduan hau bai, zuen portatiletan jar dezakezue, bale? Ikastetxeko portatiletan. Orduan hori da, LibreCAD, jarri behar duzue, portable, bai? Bale. Bagoaz, orduan, ez da bigarrena, instalatzeko normal hau, baina hau da, portablea. Bale. Orduan hortik deskargatzen duzue, oso azkar egiten du programa honek. Bale. Badago, bukatu du, orduan noa deskargetara, eta hemen ditut bi, bigarren aldia dalako. Bale, orduan, hemen daukazue karpeta, ez eman doble klik egiten duzue eskumakoa, eta esan ejecutar como administrador. Bale. Galdetzen du hizkuntza, hau da instalatzeko hizkuntza, oza, berdin zaigu, pues español, pues aurrera. Ok. Bale, bale, ok. Non, hemen galdetzen dizu, non, download ez, utzi eskriterioan, zeren usten baduzue, deskargazeko karpetan, gero noizbait igual, borratzen duzu eta borratzen ari zarete programa, gogoratu esan dudana. Hemen karpeta utzi behar dugu programa erabili nahi dugun bitartean, orduan, utzi hor eskriterioan. Bai? Hala. Instalar. Orduan orain, bai, dago, instalatzen, baina, bueno, da portable, ez? Bale, bukatu. Eta ja berez, badaukagu hemen, hemen orain agertzen zaigu karpeta hau. Vale? Hemen barruan daukazue hau da programa irekitzeko erabiltzen dana, ez? Orduan nik hemen doble klik egiten badut, aterako zen lehenengo aldiz, ze hizkuntza nahi dugun eta unitateak hau gero aldatu daiteke, alda daiteke. Orduan, orain bai, jarriko dugu hemendik euskara, eta milimetrotan, bai, gero, gainera hori izan dudana, alda daiteke. Orduan, badaukagu hemen instalatuta gure LibreCAD. Eta listo.